Grabatzen ari garen unean, arratsaldeko 5:19 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den CaixaBank Masters txapelketako lehen jardunaldiaren atarikoa eta pronostikoak egingo ditugu, beraz, besterik gabe has gaitezen. Atzo egin genuen, pronostikoa eta txapelketaren nondik norakoak azaltzen zituen bideo hori eta gaurkoan jada lehen jardunaldiari ekin behar diogu horretarako jakin gaur hasiko dela Laudion, Altuna eta Iztu eta Jaka eta Martijaren aurkako norgehiagoka horrekin egia esan, norgehiagoka irekia ikusten da, baina behar bada Altuna eta Iztu eta apur bat favoritoago hartu behar dira, batez ere Jokin Altuna dagoen unea ikusita ez, sekulako momentuan dator, esaten ari gara, behin eta berriz oso gutxi oparitzen du, sakeak asko nahasten ditu, amaitzerako garaian ere inspiratuta dabil, pilota bizi darabil eta Altunak ezaugarri horiek guztiak kantxan erakusten dituenean oso zaila da berari irabaztea. Hala ere, Jakak eta Martijak, badituzte motiboak ez, sinesteko zergatik, batetik Julen Martijak San Fermin torneoan oso txapelketa ona egin duelako, Jokin Altunarekin batera, eta gaurkoan Iztuetari behin baino gehiagotan bizkarra erakutsi diezaiokelako eta gainera halako norgehiagoketan eta halako presioko testu inguruetan Julen Martijak Iztuetak baino askoz ere esperientzia gehiago du, eta naiz eta Martxel Iztu eta jada profesionaletan bigarren mailako txapelketa irabazi eta lehen mailako partida batzuk eta jokatu, oraindik ere asentatzeke dagoen pilotaria da, aurten eman diote lehen aukera, eta gero Jakak aurrean asmatzen badu, aukerak izan ditzakete Jakak eta Martijak partida aurrera ateratzeko. Bihar Barakaldon jokatuko dute Peñak eta Bikuñak Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka. Bikuña Zabaletaren ordez arituko da, utzune garrantzitsua bikotearentzat, baina lehengoan Iruñeko Labriten olioaren erronka jokatzen ari zela min hartu zuen eta horren ondorioz lesio larri xamarra eta aste batzuk geldirik egoteko horietakoa diagnostikatu zioten Zabaletari eta Inigo Bikuñak jokatuko du honek noski, partida dezente izten du eta favorito nabarmen xamar aterako dira Etxeberria eta Mari Ezkurrena. Zergatik biak sekulako momentuan iristen direlako. Jon Mari Ezkurrenak naiz eta San Fermin torneoko finala galdu ikusi genuen atzealdean zenbateraino markatzen dituen diferentziak, non jartzen duen pilota aurkaria zenbat behartzen duen pilota kadaro, eta bestaldetik berriz Pello Etxeberriak aurrean ikusten ari gara, ez? Oso inteligente jokatzen ari dela, aurrean pixkanaka ikasten joan da jada lehen mailan asentatuta dagoen pilotaria da, eta Peñak eta Bikuñak, Bikuñak ikusiko du zenbateraino eusten dion Mari Ezkurrenari, eta Jon Ander Peña aspaldian ez du ikusi atzean alderik gabe edo atzeko kuadroetan atzeko kuadroetan gutxiago den norbaitekin jokatzen, beraz hori ere galdera ikur bat izango da, naiz eta sekulako momentuan datorren bihar ez ditu beste askotan bezalako errematerako aukerak izango, eta abar, eta horregatik Pello Etxeberria eta Mari Ezkurrena favorito nabarmen xamar irtengo dira. Igandean, Otxandion jokatuko dute, Ezkurdiak eta Albizuk, Laso eta Tolosaren aurka hemen Ezkurdia eta Albizu aterako dira favorito. Jon Ander Albizuk San Fermin torneoan ikusi genion norgehiagokari hori oso ona jokatu zuen, benetan oso erregular ikusi genuen, noski ez da orain 4-5 urteko Albizu ia pilota guztiak errebotean jarri eta nagusitasun nabarmen batera erakusten zuena, pixkanaka kolpea ere jaitsi zaio, baina hala ere asko luzatzen du pilota, atzean airez eta baliabide ikeragarriak ditu, eta partida honetan gainera dominatzeko aukera asko ditu. Xabi Tolosa, binakako txapelketan Ezkurdiarekin sufritzen ikusi genuen, oraingoan ere uda hasiera partida batzuk aurrera atera ditu, baina orokorrean ez gara fin ikusten ari, eta iruditzen zait hemen Jon Ander Albizuk dominatu beharko lukeela, eta horrek aurrean Ezkurdiari zuloak iriki eta amaitzeko aukera izango du. Eta
Unai Lasorengan gakoa egon daiteke ere, ez? Zenbateraino lagunduko ote dio Xabi Tolosari atzean Albizuren nagusitasuna nabarmena bada, aurrean Albizu guzten dizkion aukera apur horiek baliatzen baditu, behar bada bikote urdinak ere aukerak izan ditzake. Eta azkenik Artolak eta Rezustak Zabala eta Imazen aurka jokatuko dute, hemen Artola eta Rezusta aterako dira favorito, egia da Iñaki Artola orain 2-3 egun itzuli zela lesiotik, Amorebi eta Etxanon jokatu zuen, eta esan behar da normalean lesiotik itzultzen denean pilotari bat, oraindik ere pixka bat geratzen zaiola, edo oraindik pixka bat ere zuriz jantzitako testu inguru horretara itzultzea kosta egiten zaiola. Artola da partida bai jokatu zuen, ikusiko dugu bigarren honetan zer moduz moldatzen den. Zabala eta Imaz izango dituzte aurkari, teorian atzekaldean indarrak nahiko berdinduta beharko lukete, behar bada Rezusta apur bat nagusixeago, baina ikusi beharko da Javi Zabalak nola erantzuten duen, eta zenbateraino ez, erasaten dion presio horrek edo, jada Javi Zabalak presio batekin ere jokatzen duelako torneo hau. Hauxe beraz, esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango zuen, bitartean ongi zen agur.